Txano bat eta mantoi bat, otsaia da, neguko gau, atorra bat, xingola bat, guztia bat, denera lau, mantelina bigerruntze, zapierdi baten arau, jazinto dei ezazue, utzi dudan aur txiki hau, itxu zabalgo ganbaran, norbaitari da kantari, gero da helgeta izan, litekenaren atari. Teklak zapaltzen astean, bat eta bi, zer esango liokek Baldomerok elgetari. Soinu txikia soinean, puru zuztarra haoan, nor jakin nondik atorren, nor pentsatu nora hoan, eibar sozialistaren, gauaren lehen planoan, pianista Petra Txarrin, ta inorrez pianoan, langile giro hartan da, tokatutako garaian, sartu Santoñan Kadizen, naiz Ondarretako plaian. Libre pentsatzen zuena, preso harrapatu nahian, bire gerran segi arte bizi modu alderraia. Mila baserri zokotan soinu erakusten lanak, trastearen mugen bila, piezen sustrai izanak, kalean entzunak edo, sasofoi batek emanak, ikatera izkioan, bertan gordeta zeuzkanak, jende artean bakarrik, batera baina aparte, banemengo irakasle, plazako lanak bitarte. Historia ukaldu baten, protagonista taparte, belainotan hor nonbait desagertu hintzen arte.